Nafarroko iparraldeko baiara menditsuak, oian ezeak, errekak, erdialdeko eliza romanikoak, Donejakue bidea, hegoaldeko baratzak edo eta basamortua, Nafarroko paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroko paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur Lesakan gaude eta gaurko ibilbidea 8 kilometroko ibilbide erraxa Lesakatik Aginako mendira edo Aginako lepora joanen gara. Aginan hor txekusko dugu bai hor dauden kromletxak edo monumento megalitikoak eta baita Oteiza eskultoreak Aita Donostiari egindako omenaldia. Horrentxe bertan, Lesakako Beitiko plazan gaude, eta Beitiko plaza ezaguna da, hemen ikusten dugun errekatxo hau, herria bizatitan banatzen ditu, eta baita famatua da, hemen San Fermin egunan, zubi gainekoa dantza, dantzatzen delakotz. Zubi gaineko dantza, badaudeko indari ezberdinak nola sortu zen, batzuk diote erdi aroan egon zela olako gerra, olako lizkarra bi auzoen artean, eta orduan bakea sinatu ondoren dantza hau sortu zuten. Dantza hau famatua da, dantzariak etortzen dira kalejiran eta jartzen dira erreka bazterrian, hemen dantzatzen dute, eta berri zubi hontan jartzen da beste dantzari bat, baita hemen zubi gainean dantzatzen. Lesakan, bi dorretxe aurkitzen ditugu, alde batetik daukagu Minurinea dorretxea, eta bestaldetik nire atzeke aldean ikusten dugun dorretxe hau. Zabaleta dorretxea, erdi aroko dorretxea, 15. mendean eraikia, berez badakigu data zehatza, eta ikusten dugu harrizko dorretxe bat, daukanak olako horma sendoak, leio gotikoak, eta gaineko aldean ikusten dugu olako balkoi bat bezala, eta berez asmentan badirudi hori zela paso de ronda, hau da, beatoki edo dorrea defendatzeko balkoi bat, nahiz eta gero seguraski ere estali zuten teilatu batekin. Gaur egun orain dela urte batzuk daramate ja etxea ozar berritzen, eta teilatua berriro kendu zuten, eta utzi dute berriz ere uste bezala nola daukan horko paso de ronda hori.
Hemen, nire gibileko aldean, daukagu Esparzatarren etxea. Esparza hau izan zen Balentziagaren maitalea, Balentziaga diseinatzaile famatua. Berez gainera, Lesakak harremana handia dauka zinemarekin. Hemen egin dira filma pila bat, hemen egon dira adibidez Orson Welles, orain berriki baita ere Guardian Invisible hemen grabatu zen, eta jakinta Esparza Balentziagarekin lan egiten zuela, ba bere gunean unat etorri ziren adibidez Audrey Hepburn edo John Wayne. Plaza hontan baita daukagu Minjuinea dorretxea. Erdiaroko dorretxea, Zabaletako dorretxea bezala, baina seguraski ere hau Zabaletako dorretxea baino zaharrago da. Hemen ikusten dugu baita ere holako dorretxea gazteluantzarekin, berez baitu baita hor bere defentsak, dauka baita harrizko eskailera bat, eta hemen aurrekaldean gurutze handi bat. Gurutze hau batzuk diote gurutzea hemen egon baino lehenago, bazegoela hemen pikota bat. Pikota, hau da, kastigo bezala, norbait gaizki portatzekotan, edo norbait preso hartzen bazuten, ba hemen lotzen zuten. Naiz eta gaur egun Lesakako bestak San Ferminetan ospatu, berez Lesakako patroia San Martin da. Hemen gaude Lesakako elizan eta berez da San Martin eliza. Hemen daukagu ate hontan San Martin, baita ere daukagu Adan eta Eva, eta baita adibidez San Pablo, hor bere ezpatarekin. Eliz hau, eliz erraldoia da, zonaldeko eliz haundiena. Naiz eta kanpotik eta baita barnetik ere dirudi dena estilo berberan egina, eliz hau mende ezberdinetan eraiki zen. 16. mendean hasi ziren eta 18. mendean bukatu. Lesakan, Baztan Bidasoa osoan bezala eta baita Nafarro guztian bezala, 18. mendean pertsonai batzuk aprobetxatuz zaukatela noblezi titulua, azken finean hemen ia denok bazuten noblezia titulua, bai Ameriketara eta bai Madrigo gortetara joan ziren, hor aberastu ziren, eta aberastuta ondoren diru puska bat unat etorri zen, beren etxeak berritzeko eta baita eliza konpontzeko. 18. mendean berez, hemengo erretauloak eraiki ziren, erretaulo ederrak, rokoko estiloa, barroko arraskargatuak, hemen ikusten ditugun adorno guztiak, eta ez bakarrik erretaulak, baizik eta baita hemen ditugu eskultura batzuk, adibidez Ama Virgina, hor dakoagun Ama Virgina, Juan Salvador Carmonak egindako eskultura bat da. Juan Salvador Carmona, 18. mendean, zen erregaren eskultore nagusia. Berak zen erregari eskulturak egiten zizkiona. Eta ikusten dugu gainera Ama Virgin eder bat, kasu honetan ja ez da estilo rokoko rekargatu bat, baizik eta izanen zen barroko kortesano bat, non eta irudiak dramatismoa erakutsi beharrean batez ere irudi erakargarriak, irudi ederrak dira.
berriro Beitiko plazan gaude eta hemen ikusi ditzakegu Lesakako etxea, etxe ederrak, arraspoietak. Adibidez, hemen daukagu etxe zarreta, etxe ederra, baita ikusten dugu nola daukaten Beitiko zatia harrizkoa, baina berriz Goitikoa ikusten ditugu olako egurrezko estrukturak. Eta hemen Beitiko plazan ere daukagu botilarri bat. Botilarria, hau erabiltzen zen laxoan jostatzeko, berez gaur egun laxoan bakarrik Baztamalerrekan herri batzuetan jostatzen da, ba, Irurita, Arraioz, Donezebe, Oiz, baina garai batean, batez ere 18. mendean, ba, zen hemengo kirolen erregea. Laxoan, ba, jokatzen da frontoiri gabe, nahiz eta gaur egun bai badaude frontisak edo paretak, baina garai batean ez zegoen frontoirik, eta bazen botilarri bat, hemen pilota, harri hontan jo, eta hemendik pilota ateratzeko. Oraintxe, Goitiko plazan gaude, plaza hau ere hemen inguruan dauden etxeak ederrak dira. Plaza gainera dauka planta, iruki planta dauka iruki formarekin, eta nire gibileko aldean daukagu Lesakako udaletxea. Lesakako udaletxea, 17. mendekoa, ikusten dugu hor nola daukan azpikaldean arkupea, baita ere hemen daukagu gaur egungo kioskoa, lehen bazegoen beste kiosko bat, eta plaza hontan baita ere inguruan ikusten ditugu olako burdin batzuk, behiak eta lotzeko burdinak. Lesakak feria egiteko baimena edo privilegioa dauka. Privilegio hau da Erdi Aroan Nafarroko erregeak ematen zuten privilegio bat. Nahiko privilegio garrantzi handikoa zen, jakin eta ba privilegionekin, feriekin, gutienez bai udaberrian eta bai udazkenean unat etortzen ziren zonaldeko barride guztiak, unat etortzen ziren abeltzain guztiak beren behiekin eta horrek sortzen zuen olako mugimendu ekonomikoa. Baita ere hemengo etxe batzuetan ikusten ditugu aurpegi batzuk, buru batzuk, bai harrizkoak, baita egurrezkoak ere, Julio Caro Barojak bazion buru hauek zirela nolabait ere etxe hauek babesteko. Eta Lesakan gaudenez, Lesakako herria eta baita bertako inguruko paisaia eta paisaia kulturala ezagutzen, hemen daukagu Pikabea, margolaria, zuk inor baino be ezagutuko dituzu hemengo paisaiak, hemengo koloreak, eta baita ere hemengo historioa, ezta? Bueno, bai, gustukoa dut, ez? Historioa. Eta paisaiak bai bereziki ogibidea direnez leku gehienak miatu ditut. Bueno, ez utxe emengu, baztan aldera eta Nafarro osoan mugitzen naiz. Gaina Pikabea tarrak, zaete hemen Lesakakoak ja zakizen bat belanaldi, ez da? Ja baitu zuen hemen ja bueno, Pikabea tarrak hemen urte pile bat. Bai, lehengo unien hemengo idazkariak errantzidan, aizuzu, itxe horretakoa da zure sortu, bai, eta ba, 1350-an ja datatua dago Nafarroko etxea, eta, bueno, bai. Eta, bueno, nik idatziz lortu dut hori 15. mendetikan onat, bai, beti Lesakan bizitu gara, bai. Gainera, baita ere, Lesakan bizitak gidatuak ere egiten dituzu, Lesakako etxeak eta Lesakako zokoak eta ezagutzeko. Bai, bueno, bizita kulturalak egiten ditu, orduan, bereziki gauz horietan etortzen dire onat, ere erakusketa ikustera, eta gero nire erakusketatikan herria erakusten diot, eta, bueno, Eliza eta, bueno, hemengo etxearen historioak.
Orden bai lotzen duzu ja zuzenean ja bai herria hemengo zokoak, hemengo paisaia eta noski hau dena lotzen dituzu artearekin, noski, margolari bezala. Bai, bai, bai. Bueno, normalki onat etortzen direnak artezaleak dire. Orduan artezale horik ere eskaintzen diozu pixko bat kokapenak edo non aurkitzen aldiren gaiariko politenak ez margo bat duina sortzeko. Eta zeintzuk izanen ziren Lesakako la berexitasun nabarmenak? Ba, adibidez, Elizako retabloa erraten dutenez Nafarroko bere barroko rokoko arloan oberanetik dela erraten dute. Hori oso interesantea da, oso lan bigaina. Eta gero, bueno, herri osoa, pensatzen dut ez, nola osatua dagoen eta adituak erran dute erdiaroko herririk hobekina mantentua Lesaka ezartzen aldela. Mm-hmm. Bueno, eta orduan, bueno, bai. Errekaren inguruan nola sortu izan duen herria eta gero ze garaitakoak diren etxeak, ez? Berare oso polita da herria bazala, baina adibidez bere etxeak konbezioko gerran eta baita independentziako gerran suntsituak izan du ziren, orduan berriagoak dire. Lesakan ikus daiteke, pues 15. mendekoak, 14. eta hortik aurrera 20. mende arte. Ba, ikusi ditu ba dorretxeak, ba bai Zabaleta, Milurinea baita ere. Bai. Eta baita ba noski ba ze etxe dotoreak, ez? Ba nondik dator, ez? Holako aberastasuna edo holako alde batetik bai ez zuten erdiaroan naski ez zuten hunditz suntzitu, ez da konbentzioan ere. Baino, bueno, erdiaroan bai, Bai, erdiaroan. 1400 eta 24 herri guztia suntzitu zuten Oñazino eta Ganboinoak. Aha. Eta orduan hortikan aurrera berriz, bueno, etxe bat utza salbatu zen. Minjureneako dorrea eta gero Zabaletoko adibidez hor berritu zen eta gaineko etxe gehienak hor garai horretan datatu daude. Eta gero baita ere, Lesakak historikoki, ia betidanik, ia historia aurretik ere, harreman zuzena dauka Burdinarekin. Bai, bai, bueno, hasieran hori burniolak ziren mendikaskoetan, ez? Hor burniari etekina, suari etekina teitzeko eta hobekiko zepa burniatik baztertzeko, eta gero ja, bai, 1220-an tik aurrera behar datatuak daude hainbertze hola. Ba, uste dut 7-8 bazirela herrian bertan. Eta bueno, haren inguruan burniaren lanak, ez, bueno, meategitik ateri eta gero garraioa eta gero olako lanak eta ikatza eta hainbertze gauz haren inguruan egiten zirenak. Bai, nabari da nahiko leku aberatsa izan dela, baita ere gaur egun dela, ez da oraindik ere hor daukagu 20. mendean ere, ba, oraindik hemen burdina lantzen zen eta gaur egun oraindik ere hor daukagu, ez? Lesakako lantegia. Bai, bai, bueno, 20. mendean 80ko hamarkadan ja 3000 langiletara hurbildu zen eta orain ez dakit 200 gutxi gehiago izanen dire hor lanean, baina bueno, bai, alik ere etxea uniztara ogibidea izanen da, bai. Eta hori paisaianen nabaritzen da, ezta? Nola historikoki burdina landu den, ba ikatzagileak eta bar, ba ikusita mendiak nola dauden, ez? Berdeak noski, bai, bai. Baino naski hemengo basoak nahiko baita ikusten dira baso gazteak direla eta bueno, oraindik ere lantzen da hunditz, ezta? Hemen hemengo mendiak, bueno, hemengo mendira ailegatzen hobekin adierazten duna ikatzagileak zirela arbol trasmotxoak. Trasmotxoak. Eskin guztietan ikusten duzu, orduan irakurri dutenez, 1300 eta pikoan Nafarroko erregeak hainbertze arbol bota ziren bidasoan eta hainen basamortua bihurtu omen zen, orduan hori errantzun hori arbol botatzen zuna lepoa moztutzen zitzaiola. Horren ondorioz, pentsatzen dut, pues, ez dakit, hori trasmotxoaren papera oso interesantia izan du da, eta bueno, hemen eta gero bereziki Lesakakin muga egiten du goizuetak eta hor artikutzako inguru hori dena
horire ikatzari zuzendua zegoen. Bai, termotxo, ez da, zuaitza, nolaite erditik moztu, eta gero hortia azten dira abarrak. Hori da, eta arbola ez da hiltzen. Eta ez da hiltzen, bai, jakita, gaur egun olako iten bazuten, norbait zuaitza moztu ondoren lepoa moztu. Bueno, bai, orain egur gintzak ez du etekin handirik sortzen, orduan ez... Eta aliktu guztiz ere, ikusten dituzu igual sitnako, berroita marko urtetako garaiaretako argazkiak eta oraingoak, eta orain haunniz ez arbol gehiago dago, dela iruro gehiago, haunniz ez gehiago. Eta nekazaritzare, hortxe, ez, gainberan dago. Kinka larrian. Bueno, hemen, baserritik bizitena ez da, inorra izanen. Eta duela 30 urte, baserri gehienatetikan esnea ateratzen zen, eta behigorriak ere egiten ziren haragetako, baina orain gauz hori bastanan gehiago ez. Baserria digoak direlako, baina horre ere ez dakit nora daia, baina baina. Bai, penaz, eta baita ere da, nolaita ere nekazaritza baita izan da historikoki bertako paisaia ez, mantendu duena, edo gutienez mendia garbi eta edukintenak. Eta, bueno, hau dena, gorein solasten dugun aguzia, azkenian baitare zure margoetan ikusten da, ez da? Bai, bueno, haunizten ikusten justu duela 20 piko urte margotukutako lekuak eta arras aldatu dire. Bai, leku batzutan arbolak kendu direlakoz, batzitan arbol gehiago sortu direlakoz, eta bai, nahiko aldakorra da paisaiare. Eta zein dira hemen gozuk gehien marrazten edo margotzen dituzun paisaiak, ibai ertzeak, mendiak, baserriak? Bidaso ingurua, garai batean herriak ere margotu ditut, herri gehienak, eta kaleko paisaiak ere, baina gero bidasoa entaiatik hasi eta xorrexinia baino leku eskotan margotu dut. Gainera, hemen ditugun kolorea berastasuna, ez? Urtaro ezberdinak dituzte beren koloreak, eta hori eskertuko duzu ez, margolariak, holako aberastasuna koloren aldetik, eta... Bai, bueno, orain udaberriare oso polita da, xarmangarria da baina. Niretzat, eta gaineko antzatere, pentsatzen dut, gehiena maite duguna da udazkena. Hainbertze arbolde ezberdinak diren ez, bakotxak bere ikutu ematen dio, eta orduan oso aberatsa da kolore aldetik. Naski, soroiak ere, men bertan egon zen ere margotzen, eta berak zion, bera oituratzez egon mediterraneoko argia, eta beti zen argi berbera, ia egun osoan, eta karo, unatetorri, eta akusten zituen hain matizpilak eta nola, hain aldakorra zela hemen argian, eta naski, ja, sertu zen, ja, erotu zen, eta hartu zen, jazta, ni, ja, nindezut margotu nahi. Bueno, ba, hori, soroia, Irunera etortzen zen, beraun etxera, hor laguna zuen Salis. Eta hor dut, Salisen etxean margotzen omen zuen, nik bere estudio ikusikatu dut, eta hau, normalki udan etortzen zen, hango aristokrazia, Madridako aristokrazia, Donostira etortzen zen ez, beraneoa egitera, hor dut, bera urbiltzen zen hemen negozio egitera. Hor dut, etxe horretan margotzen omen zuen, eta uda oso monotonoa da. Itxaso ertzea ez da enbertze, baina bidaso ingurua dena kolore berdintzua bihurtzen da eta udako sasoia dena berdea da. Baina, bueno, kontrasteak geroxiago hasitzen dire. Hemen, normalin, urria edo azaro aldera. Baina, baita ere, paisaiaz gain, baita margotzen dituzu, adibidez, hemengo bestak, oiturak, inauteak, nolait ere, gaur egun iritsi zaizkigun oiturak, ez? Bai, bueno, osoa beratxak, lurra beratxa dugu arlo horretan ere ez, eta orduan, bueno, lesakako inauteriak eta lantzekoak edo errazu eta arizkungoak eta, bueno, gero dantzariak eta, bueno, gauz horik ere maite ditut, bai. Bai, oiturak, nolait ere, baita harreman zuzena daukatenak, ba, nekazaritzaren munduarekin edo batez ere hemengo lanbide zaharrekin. Bai, bueno, olentzero adibidez, bueno, ez dakit, kokapena lesakan dagokio, ez alarraten dute, baina, bueno, baitare hori ikazkina bat zen, eh? Ikazkina, bai. Eta, bueno, iturengo zubietako inauteriak ere erraten dute, bueno, solstizioaren aldaketak eta
gauz horreri lotuak daudela eta aspalditikan, ez? Kristau religione aurretikan. Orduan, bueno, bai, hori altxorrareken zakuzarrak ere, hemen bai, lesakan. Bai, lesakan zakuzarrak. Eta, bueno, garai batean debekatuak egon duziren arren, bueno, denak berreskuratu dire, eta, bueno, lesaka alde horretikan, musikaldetikan eta beste aldetikan oso aberatsa da. Ba, mi esker, ikusiko ditugu pixka bat, bai. Zure margoak gerran, ba, margo ederrak, onoritzuak, eta, bai, bueno. Eta azken finean, ba, hoxe ez, baita bertako paisaiaren interpretazio bat da. Bai, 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 ez da argazki bat, baizik, kuadro bat. Kuadro bat, hoxe. Eta, bueno, batzuk ikusko dituzu asipenakoak dire, eta bertziak bukatutakoak, eta, bueno, dentikan badire, gure inguru guzia harakatu dut. Ba, mi esker. Zeri. Oraintxe, Aginako inguruan gaude, hor daukagu Aginako kaskoa, hor berriz badago Euskal Castro zahar bat, historia aurreko Castro bat, berez hemen ja orain dela 2000 urte baino gehiago bazen hor herriska txiki bat, eta gero baita ere ikusten ditugu Aiako harriak, eta hementxe daukagu aita Donostiaren monumentua. Oteizak egindako eskultura bat da, eta eskulturan ikus dezakegu alde batetik borobil bat. Azken finean, hemen, Agina inguruan, aurkitzen ditugu historia aurreko hilobiak, kromletxak, edo baita ere mairuarriak, edo arrespilak. Harriekin egindako borobilak, non eta barruan sartzen ziren hilen errautsak. Baita, Oteizaren beste eskulturetan ikusten dugun beste elemento bat, da utxunea. Utxunea eskulturaren barruan, eskulturaren zati nagusia bezala. Orduan hemen daukagu, bai borobila, baita utxuneare. Hemen adibidez, Aita Donostiaren monumentuaren ondoan, daukagu kapela moderno bat, baina baita kapelan azpian daukagu kromletx edo arrespila tiki bat. Hemen ikusten dugu, harriekin egindako borobil bat, eta borobil honen erdian sartzen ziren hilen errautsak. Aita Donostiaren monumentuaren kasuan, baitare kromletx erdian dago, baina inguruko kromletxa, inguruan dituen harriak, ba, asko handiago da hemengoa baino. Hementxe, Aita Donostiaren monumentuaren ondoan, bukatzen dugu gaurko saioa. Gaurko saioan, ikusi ditugu Lesakako herria, baita ere Lesakatik Aginako lepora doan bidea, eta hemen berriz daukagu ba, Aita Donostiaren monumentua, kromletxak, baita ere Aiako harriak ikusten dira, eta baita ere inguruko basoak eta urtegiak.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.